San Martin jaiak ospatzera eta bertako herritarrekin ondotik gertutik bizitzeko. Nagusien danborra da, aurren danborra da, fruta eta barazki azoka denetatik ibiliko gara salto eta salto guztia kuskusiatu eta zuei eskaintzeko. Prest zaudete gurekin parrandan egiteko? Az gaitezen! Hemen atzean ikusten dituzuen seminarixeko jasarlekuak beteta egon dira, izan be 200 lagun elkartu dira aurtenguan, 33. dantza solte txapelketaz gozaketako. Hemen Bergaran seminarixoan injaue aurten lehenengo urtez, bestetan udal pelotalekuan injaue, Bergarako musika eta dantza eskoliak antolatuta, eta bertan jasotakoak hementxe dituzue ikusgai. Aurtengo dantza solte txapelketa honetan, 33. aldi honetan, Pasaia eta Hirurako bikote honek irabazi dau, eta, bueno, galdetu nahi dutzuet, ze moduz joan da zuendako txapelketia? Ondo, guztua gatu da, ondo. Ze gogokin torrezari gaurkoan Bergarara? Bueno, asten zehar ostirala, pixka gorra, unibertsitatea eta hola bakizu, baina, bueno, bestela gainentzen ondo. Eta ez dakit apurtxo bat txapelketara begira prestatzerako orduan, zeuen fandango eta harineriak prestatzerako orduan, zer hartzen duzuen batez bekontutan? Bueno, gu bastante behidatzea pausoi, ez? Hankatan zentratzega batez, hankak beti, bueno, alik eta simetriko nahitea, pausok alik eta garbien istea, puntak, desplazamenduk, eta, bueno, gero esaiatzea bai besokin. Osa, normalmente hankakin hastega, eta gero hankak eta besok, eta gero aldun guztia, elkat dena batea. Bergarako bikote bakarrak parte hartu dau txapelketan eta bigarren postua lortu daue gainera. Ze moduz gaur hemen Herrixan gainera txapelketa honetan? Gustora. Hasiera nervioso, inoiz baino gehiago, baina bueno, gustora. Normala izaten da igual, ezta? Kanpon igual samurra eta Herrixan urduritasun horrek igual gehiago ero zer? Bai, Herrixan beti ezagun asko etortzea ikustea, eta azkenean urduritasun gehiago ikitzeu. Izan be gaurkoa, bueno, lehenengo urtia izan da, hemen seminarixuan ospaketan dana txapelketa hau, beste urte batzutan udal pelotalekoan izan dozue, gaur 200 bat lagun etorri dira zeue ikustera, eta animo horreipen ikustot igarri deala, ezta? Bergararran momentu hori hau danean. Bai, zuk irtetzia eta Herrixan danean entzutia gu irtetzen ganean zarata gehiago eta animatzen da dantza itxen hasi horretik. Gaurko txapelketarako ez dakit zeo zer buruan bazeukain, ze asmokin etorri zain? Ez, gu parte hartzea etorriga, ondo pasatzea eta batez be taulau gainean disfrutatzea. Fruta, barazki eta gazta lehiaketak eta odoloste dastatzea dira bestiak beste, San Martin azokako izarrak goiza hemen pasau du ikusi digun zer emun dauen. Saltzaien gara etorri gara, izan be, azoka honetan, euren papera be importantia da, Julen, egunon. Egunon. Oin lasaitxo, baina goiza potentia izan da. Bai, da goiza baina igual aurreko bi egunek izeten die potentetxue, gauza prestatzen eta, baina, bueno, goizien jendie saltzen etortzen dana, goizien etorria saltzen gehiago. Zu ikarri dituzue, berdurak,
ekarri dugu gure urtutik ataraten dugu zen barazki guztixe. Bai, normalien asterokuen ez dugu saltzen hemen dekundana. San Martin da guretzako nahikoa azoka, urteko azoka moduan eta gauza asko egun hontarako sartzu guze hortuen. Eta gero, begiz jota eukitza San Martin azoka, hau salmenta gune ona da, hau da, plaza ona da? Guretzat plaza ona da, herriko jendiek astero guri erostoskuenak ikusten gaitulako kalian. Eta eurekin dekulako tratu zuzena eta pixka da bergaratzeko gure proiektu bergara zabaltzeko da egun ona. Gero, bergarrak, nire bilagunek bergarrak izen da, saltzen dugu, ez doi etxarto egun ona izaten da guretzat bai. Eta inbeste postun artean, ezinezkoa da, ona etorri eta ez pikatzia, egun on. Egun on. Eta gaina, etxekoak izan da gixau, ez da? Ai, hombre. Bueno, zero izena barkatu? Eulali. Eta Eularik zer dako poltza horretan, konta ezu, zer osi dozu? Erosi dut, alkatxofak ez dakizela da euskeraz, eta menestria. Zeukatzun ja begiz jota pentsauta, edo... Ez, ikusi dut eta erosi dut. Hemen tartak eta roskillak eta itzela dauz, hortara... Ondiok ez gai, gau, dan hazin da batera. Baina igual etxerako batzuk hartuko jozu. Bai, seguru baietz. Eta laguna be poltzia beteta. Torri Maialen, erakutzi guzu? Menestran, esparroa badauzkatetzian, baina beti honi eroste jat urtero, baina urte menestre bakarrik, beste badaukatetan. Ondigan hasi besterik ez zain? Hasi, da pikatzen, aberze gustatzen gakun gehiago, gero erosteko. Olako azokak gustora hartzen dira herrixan? Bai, herrixan asko, gustora. Urdian behin. Postu asko dauz, Bergarako San Martin azokan eta gu usainian. Onaino, estixan lekuratori gara Erlantz egunon. Hola, egunon. Bueno, hau oso solitakotzu, baina ikusten dugu jentia, probatzen. Bai. Ez dakit jau osori jaleke holan? Bai, ez dago inungo arazoik. Hau azkenian da, estixa eta argizarixa. Estixa oso ona da, eta argizarixa be bai, gure estieta darakota oso ona. Orduan jaleke, ez da erreza ziretan ez da argizarixa jatea oso erreza, baina bai. Jentia ze komentatzen dau behin probauta? Gentiak sekula janbere da hola, hau esperientza berri bat pentsatzen jakue, eta jente nautsixa badago esaten dela lehen hola jaten zala. Eta orduan, alde bizetako erantzunak dara, bai. Eta zer da olako azoka bat, jateko barik? Talu egiten dabitzen posturaino etorri gara, nerea egur batien dabil, nerea egunon. Epa, egunon bai. Bola ontaraino heltzeko, zein da aurreko prozesua, nerea konteiraz? Aurreko prozesua, hemen hartu irina haukau, hartu irina bertara botatzen dugu, gaur ura pixkat epelduta haukau gatzakin, dana nahastu, eta hemen nahazten hasi, eta denbora pixkatian huelta eta huelta, eta olako masa bat lortu arte. Eta talua goxu egotian trukua zer hau, hemen, ala hor esku fino horreitan? Danian. Nik uste dut hau importantia dela, baina gero azkenean, masa bera fina itxia eta hori oso importantia dela, eta batalo honba lortzeko, dana prozesu guztia bera izan bida dela. Munibe plazara etorri gara eta bingo partida baten erdi-erditza sartu gara. Josu, atzaldeon. Atzaldeon. Animatzaile bikaina zara, Bueno, saiatu naiz pixkate ambientia sortzen da, hementxe gabiz. Marrak eta oin bingorako bidean goiaz, baina, hainbat etentxo induzuen, zemoz doia eguna bazkaixez la joan da? Ondo, azkenian sarreganak salduzian hastian zia, eta beti indau Munibe. Eta, ontxe bingoak ingabiz, gero txarangi etorriko da, eta bintzat eguna politxa goia, egualdixa be ikaragarri portatu eta holaxe.
Ander, zela doia bingua? Ez doia oso ondo. Ez gainderatzen mudi itxajau lentejak eta arazo dauzkou. Etzan samurra izango boligrafo batekin edo? Bai, hobeto, boligrafoakin hobeto. Marra bat bera besta, Ez duin. Inabe hemen indago janek, marra bat, baina nik ez. Eta Sarixa zein izan dago janek? Madalena bat, baina galdu indobia, Madalena. Zu arkatzakin zabitz, zatik? Ze jendiak maikian botiak itxo itxu eta lenteja gatzen dira. Larogeta bat itxo. Zenbaki, oin arte suerterik egonda edo? Ez, gutxi. Baina, bueno, esperantzia ez da galdu behar. Galako prefijua, 6-6. 6-6. Bingo! Bingo, ez. Inigo, bete-betian konzentrauta, inglese zenbakixak apurtxo bat, Bueno, bai, eske kosta etxegat absorbitzia, baina bai, hor konzentrauta nago. Lentejak ez dituzu erabiltzen? Eske umia mobitzen dozte kartoia, eta orduan pentsatu boligrafoakin hobeto biliko gala. Hemen ikusten dut dauela, Baskariko ume geixenak hemen konzentrauta, kuadrian etorri zai. Bai, egon gabe iratezen dugu, nausizen nagu uste gala, eta bai, uste seguro. Horretxu gumiak eta guriak, bestiak honegan Batzuk pinguan eta bestiok karreri ikusten zela doia, eta pia? Ondo, politxa doia, politxa. Buelta Espainia izateko neko politxa doia. Zein da hor, Movistarreko maioetakin ikusten dugun hori? Quintana geratu gita, betiko moduan. Bingorako ez dagozu kartoi? Bai, baina honek modu dozta, hartaburu honek, txokat. Osa, ez dakitzu bingo dagotzun, marra dagotzun edo zer, ez da? Nik ez marra eta ez bingo. Eta Mabi! Bingo! Bingo Manuel! Bingo Manuel! Komprobatzen. Manuel! Hasia tamen oso egiten duzulako mugitu besoa goratua bezala. Ez da tarta, Manuel, ez da tarta, Manuel, ez da. Bergarako ekitaldi parte hartzailearen unea iritsi da San Martin jaietan 600 lagun ingurua atera dira gogor, danborrak eta barrikak astintzen. Bueno, Jone, hementxe Bergarako San Martin jaiak ospatzen, kaleetan barrena danborrak ozen astintzen zabiltzate. Bai, urtero moduan gu beti danborradan irtetzen eta aurten baitxaz. Zenbat laguneko batalloia taldea osatu duzue aurten zue gutxi gora bera? 30 batero lagun izango da, ez dakit. Zuek 30 bat, baina guztira 600 bat lagun atera omen zarete aurten. Ekitaldi parte hartzaileena Bergaran. Bai, eta gainean ikustet urtez urte gero eta jende gehiago goiala animatzen eta oso ondo. Bi kainari zara, entzuten dut oso ondo joten duzulazuk danborra, Bai, saiatzen ga. Ez dago dudarik, ez da? Ez dago dudarik, ez da? Ez dago dudarik. Baserritar trajea soinean jantzita osatu duzue zuek taldea. Bai, jona berzela, jubilatu berzela, geure tokatzeako trajea. Jaztea, bueno, hori edonor jantzi dezake, ez da? Ze moduz dijoa, danborra da urtengoa? Oso ondo. Gustora zabiltza orduan danborra. Gustora, oso ondo. Zenbat aldiz, atera zara zu San Martin jaietako danborra da honetan? Askotan.
Askotan. Ba, igual, 10 aldiz, 15 aldiz. Urteroko ohitura bilakatu da agian zuretzako, ezta? Bai, hori da. Batzuk danborra jotzen dute, beste batzuk abandera da lanetan dabiltza. Eta zeure kasuan, gidari lanetan ere baita, zeure batalloian ni, ezta? Bai. Ni gidatzen aurten lehenengo aldiz. Aurten lehenengo aldiz. Eta ze moduz dijoa gidari nagusi zeure batalloiko izate hori, ondo? Pixka bat urduri etorri zara edo? Ez. Lasai. Talde honetan, lehenengo aldiz gaur etorrela. Baina beste talde baten, ja, aspaldi joan denekoan. Orduan badaukazuzuk ere, danborradan esperientzia. Ze moduz dijoa, aurtengoa? Aurtengoa oso politxa izan da gainera, beste lau talde bat sartu die berrizak. Aurten, jendetsuena esango genuke San Martin jaietan egin den danborrada kontuan izan da, ezta? Bai. Zenbat batalloia, zenbat jendek parte hartu duzue? Uste dut 600 pertsona doi astera. 600 pertsona, 22 batalloitan banatuta gainera, ezta? Bai. Hortxe ari dira herritarrak, makila ere mugitu behar dela, Oso ondo, eta ja, 3. urtia, eta ja, errez, ja, ondo. Bergara asko hartzen duzue parte danborradan, barruan daramazuen gauza bada. Bai, ja, aspalditxi, ja, kostumbre moduan. San Martin jaietako hitzordu garrantzitsuenetariko bat esango genuke zuentzako dela danborrada. Bai. Ze modu zabiltze mentxe, zeu, barrilarekin, ezta? Bai, gu urtero, hola. Zuek urtero, danborra beharrean, barrilarekin. Bai, aurten beste bi talde be, bai. Aurten orduan zenbat atera zarete San Martin jaietako helduen danborradan zuek? Ustot 500 bat edo, hola. 600 lagun guztira, zuen batalloian zenbat? Gu 25. 25 arete. Urtero berdinak, egon da aurten berrikuntzarik zuen batalloia. Aurten berrikuntzak egon dira, 8 berri sartu dira. Zuzendari dira. Eta ze moduz moldatzen zarete zuek zuzendari berriarekin? Ondo, oso. Zintzoa da, hori aurrez entxegatu duzuelako zorroz dena ondo, ez da? Gu beti dana ondo. Zuek bai elegante Bergarako danborradan, Bai. Zuena da batalloi eleganteena eta dotorena. Eta zein ni edo danok. Zu eta zuen talde guztia, ez da? Oso ondo eta oso ona eta oso zer esan dozuzu? Zuek dotoreenak, eleganteenak eta ondoen jotzen duzuenak agian. Bai, hori da. Bueno, gu zuloa bezala, elkarte bezala, baina hasieratik urtetzen dut, eta izango gare, aurten igual 22 taldetik, 3. zarrenak, ja. 3. zarrenak, 22 talde, guztira 600 lagun atera zarete danborradan, ez da gutxi, Bai, egon zen epoka bat oso jente gutxi urtetzen ginoela, eta oin alderantziz, jente gaztia eta anima hutsen da, eta osto posgarrixa da. Eta ze moduz doa danborrada ondo? Bueno, aleginak eitzen dut. 600 lagun atera zarete Bergarako danborradan, bada jendea, Bai. Bueno, hementxe, danborradan harrapatu eta topo egin dugu zurekin ere bai, gogor zabiltzate gaurkoa makilakin danborrak astintzen, Bai, indartzu jota zua. Gogotsu irribarretxu atera zarete Bergararrak, 600 lagun gainera San Martin jaietako danborradara. Bai, guretako segun politxa eta ondizia, disfrutatzera. Aurten gainera eguraldia ere lagun daukagu. Bai, eta bastan garaian ordua tokatzeko eguraldia, eta azkenengotan nahiko kaskarra eukidea.
baten alde lan egiten dute eta euskaraz bizitzea arras maite dute hiruan dago komunitatea eta taldea hiruan hasten da baina ez da hor bukatzen aro berri honetan berria naiz baina ez nago bakarrik irudimena preso hartu nahi ziguten ta bai lortu ere irudiekin mundu berri bat osatzen hasi gaitezen behingoz marrazten hiruan nago ni hiruan nago ni gure honengatik xumea egiteko. Guztiok ezagutzen gauzue. Pello Garitano. Pello, etorri guretzeko bakoio. Arantxa ere eziko dugu ahaztu. Eskerrik asko. Mesedez, zuzendu danborradako haurrak udaletxeko goikoitik urtero plazan egiten duzun moduan. Ezustekoa izan da, aurren danborrada, antolatzen, animatzen 40 urtean egon ostian, Pello jaso dauen omenaldixa. Pello, atzaldeon. Atzaldeon. Ezustekoa galanta. Oizan, sorpresa bat bilur garritxa. Ez da, espero, horbakoik. Emozio puntu bat peuki dozu, eh? Pila bat. Nehar barko haueta uzile honek, eta urte bai. 40 urte asko dira, labe, eh? Bai, ez da, berroi hogeitzak. Eta nauzi zenien be, ja, iruroi erdia. Eta zelaz izan ba, aur danborradi antolatzeko... Ez da, udaletxetiko azira komentatzen, nauzi zenetik aparte be, umia be potenziatzeko ba, eskoletan da pizka 8. Horti urte zabat. Arrozko ba, beste eskola anak urtero aldatzen da ondo. Hori be gehitzen doia. Epokaetan mobiepe lehenko urtetan gutxi etortzen ziren. Hori geru gutxi atozte eta pozgarritxa hori. Txupetiak etorri berezatea gabe zirekila. Lena, jaixak bukatziar ez dakit zer balorazioen genken honezkero? Bueno, nik uste aurtengo San Martina die onak izan die, gehien bat eguraldi ona izan dugulako. Eta hainbe, azken 3 urtetan oso eguraldi txarra izan du, orduan aurten benetan disfrutatu dugu. Hori nabarmentzekoa da, hori zeuen gure eskuetan ez. Baina horretaz gain ikuste oso ondo jundiela, San Martinak, 2 egun oso zoragarri izan die. Partaidetza izan da oso ondixa, bai tanborradan, baita, bai atzo, tanborrada helduen tanborradan, 605 pertsona euki ginuen, eta haien artean ere atsegiko taldia zeuen, orduan gizarteratzeko modu polit bat topatu ginuen, eta hor jarraitzen dute. Ez dugu euki inungo, bestalde ez dugu euki inungo, inungo istripurik, inungo erasorik, orduan nik uste hori beha aipatzekoa eta nabarmentzekoa dela.
eta horrekin gure neurriak, berdintasuneko neurriak eta ipini ditugu, sensibilizazio kanpainak egin dugu, eta pentsatzen dut lan jarraitu behar dugula emaitza ere ona izan dalako. Zara, edur artien, lotan zagoz, lasaitasunien, zuri mendipartien, zuri izkalien, etxe bitartietan, ifaraizie, izilik dago dana, izilik plaza, izilik urrunien, kanpatorrie, kanpoan otzeiten deun, Zotondoetan zartune, kantu zarren artien, joa zu bizile. Aize hotza zarazu, urotzotza zarazu, urotzetan urepel, urotzetan urepel. Aize hotza zarazu, urotzotza zarazu, urotzetan urepel. Arratzalde gorrizek, tximinizetan, arratzalde gorrizek, Benafarroan, beko zuek biztute, leixoetan edurre, eskatzetan negurre, hau zure negue,